Bakoitza bere sorterriko gidari lanetan jarriko dugu. Eta aste honetako gure proposamena, etxalar ezagutzea, baileku gustagarria. Joseba Olagaraik herriko txokorik maiteenak eta berezienak erakusiko dizkigu. Nafarroa iparraldean Lapurdirekin mugan menditartean bildurik dago Etxalar, nere herria. Mugakoa izaki, kontrabandista herria izan da historikoki eta orain 800 biztanleko toki lasai eta polita da. Hementxe, herriko plazatik, herriko ostatura bitarteko 50 metro hauetan pasatu ditunik nire bizitzako 18 urte. Aspaldian kanpoan bizi naiz, baina guainik ere maiz etortzen naiz eta unitz maite dudan xokua da. Etxalar betitik izan du da, nekazari herri bat, zertaz hemen azkenean etzen bertze bizimodurik. Kontrabando pixko bat? Agian bai, hori gerra ondotik gehiago, baina bai. Momentuan gaztea unitz dago, eta aurra unitz dago, gure herrian. Bai, nik uste du, baiet. Uste dut 70 piko aur badirela Etxalarko eskolan 3-12 urte bitartekoak, eta, hori kupuro polita bat. Bada bizi herri honetan, bada mugimentua. Sekretu txiki bat kontatuko dizuet, ni monagile izan dakoa naiz, Pello onduan urte batzu pasatu nituen. Bai, ez da? Bai. Monagile hona nintzen, Pello? Aitortu guain. Onak. Gainera, ez dino egiten, egitanik monagiluak hasi dira, berak nahi zutelako. Nere oroitzapen hona duzu, Pello? Bai. Eskerrik asko. Etxalar zerbaitengatik izaguna malima da, usategingatik da, eta guain gainera urrian sasoia hasita, jota fuego dabiltza usazaliak, Edurne? Hementxe gaudezi, bai. Urrian hasita, zerberte hementxe gonen dire postu hobetan parna. Nola hartzen dire usuak hemen? Hemen sare bidezko iza egiten da, eta iza tradizionala urtetan mantendu da, 600 urte bino gehiago ditu, eta egiten dutena hemen da postutan paratzen dire, olako paletekin eta botatzen dituzte, jausten dituzte usuak, eta hemen sare hauetan harrapatzen dituzte. Hori da hemengo misterio bakarra. Etxalar herri txikia da, baina turista unitz etortzen daunat. Euskal Herri osoan ez da, horren bertzela handa etxe duen herririk, Arantxa? Bai, hala da. Euskal Herrian ez bakarrik, estatu mailan ere, biztanlegoekin konparatuz, Etxalar dugu gehien landa etxe duen herria. 32 ditugu gaur egun. Denbora batin ameka Etxalartar joan zen Ameriketara Artzai, Rogerrek aldrebesko bidea egin du eta zu Michigandik honat etorri zara Artzai, bino ez Ardien Artzai. Ez, pertsonen Artzai, eta Kristau Bautista naiz, eta beran elkartzen gara elizan, gure elizan. Apeza zarazu? Gutxi gora bera. Sotanari gabekoa, baina apeza? Hori da, badut familia ikusi duzu bezala, eta hemen bizi gara duela 23 urte. Akautzeko, Etxalarko gauzarik politena irautsiko dizuet. Hementxe nire besotan. Nire iloba Xiker Olagarai 2 aste ere ez ditu. Eta Xabi, ez alde reportajenetan ikusi duzun gauzarik politena? Agitz polita, Xiker, benetan, eta erakutsi diguzun guztia ere bai. Bortzirietan, Etxalar aukera aparta, asteburu bat edo aste osoa edo hilabete pasatzeko ere.